Urtarriak 25ean Bilbon mobilizatuko gara gerraren eta fasismoaren aurka gazte langileok lehen lerrora Lemapean. Eta gaur Basaurin egitarau hau zabaldu dugu eta arratsaldean Galdakaon fasismoaren aurkako borrokaren garrantzia mahai gaineratzeko. Azkenaldian ikusten ari gara nola edatzen ari diren fasismoari bidea ireki aldioten ideia reakzionarioak, konkretuki arrazistak eta matxistak, eta hemen eskualdean bizi izan ditugu halakoak. Adibidez, Basaurin pintada rasistak agertzea edota Arrigorriagan egondako eraso arrazista. Azken finean fasismoa langile klasearen aurkako ideologia eta praktika bezala identifikatzen dugu, konkretuki honen baitan sektore ezaugarrienak kolpatzen dituena, batez ere migranteak, emakume langileak eta LGTBI kolektiboa. Orduan, honen aurrean ikusten dugu beharrezkoa dela kaleak hartzea eta gurekin mobilizatzera animatzen zaituztegu.